Ni Eneritz Etxabe naiz, Zumaiarra, eta bertan ikasi nuen batxilergo zientifiko-teknologikoa Zumaiako institutuan. Nik ingenieritza dualago aukera nuen gehien bat garrantzitsu iruditzen zaitelako ingenieri baten perfiliako enpresa mundua ezagutzen jutia, gehien bat unibertsitatean bakarrik ez duzulako ezagutzen benetan enpresa mundua nolakoa dan, eta honek aukera hori ematen zialako. Bigarren mailan inberri izaten duguna kokapen txosten bat izaten da, eta txosten hau azkenean oso erabilgarria da enpresa hobeto ezagutzeko, ze produktu egite dituzten, ze pertsonaia dauden, pertsona bakoitzan lana zein dan. Orduan, ni dudan bat sortze baldin bazait, azkenean zenena jo ikasteko oso erabilgarria izaten da. Kurso honen hasieran hasi nintzen Goizper kooperatiban lanean. Bertan, produktuen garapeneko departamentuan nabil gehien bat diseinu mekanikoak eta hola egiten, eta hortako erabiltzen ditugu ordenagailuko sistema informatiko batzuk 3Dko diseinuak egiten eta hauen planoak ateratzen.